Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6etatik 56 minutu igaro diren honetan, atzo Peñak eta Zabalak Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan jokatu zuten Lauterdiko San Fermin torneoko finalaren analisia egingo dugu. Atzo hainbat kontu tarteko ez genuen egiterik izan, baina merezi izan zuen finala da eta noski gaurkoan egingo dugu. Azkenerako garaipena favoritoarentzat, Peñarentzat izan zen, 22 eta 20ko emaitzarekin, eta honen bestez, Tolosarrak joan den urteko arantza atera zuen atzo. Gogoratuko dugu, biek alabiek Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatu zutela ostiralean, batetik Peñak hartolari erraz irabazi zion, 22 eta, erraz azkenerako ez, 22 eta 15, errazago irabazi zion Zabalak, 22 eta 13 Peio Etxeberriari, eta ezusteko finala geratu zen, ez bata eta ez bestea ezpaitziren favorito euren norgehiagoketa, baina pilotan ezustekoa gertatzen dira, udan are gehiago, pilotan partida asko izaten baitira eta pilotariek asko jokatzen baitute, eta hainbat faktorek jokatzen dute bertan, eta benetan final ederra ikusi izan genuen, 22 eta 20 amaitu zen esan bezala. Zabalak hasiera oso ona eman zion, benetan azpimarragarria da Javi Zabalak aurten egin duen San Ferminetako Lauterdiko txapelketa, sekulako etekina atera die bere baliabideei eta gainera aurrera pauso nabarmena eman du modalitate honetan ere. Buruz burukoan joan den urtean finalerdietan sartu zen, aurten ez du zorte berbera izan, binakakoan oraindik ez du titular lehen mailan jokatu, baina aukera eman ziotenean Peña eta Albizuren aurka eskuzak eta biek partida oso ona atera zuten eta estu mantendu zituzten Gipuzkoarrak, eta aurtengo Lauterdiko San Fermin torneoan ikuste beretzako aurrekari oso garrantzitsua izango dela etorkizunean motivazioa mantentzeko eta batez ere konfiantza edukitzeko ni ere hemen egon naitekek. Eta hasiera esan bezala bortitza izan zuen, baina Peñak berehala erreakzionatu zuen eta launa berdindu zuen, lau eta hoi joan zen Zabala aurretik, baina Peñak berehala berdindu zuen launa, sakearekin ere Peñak etekin handia atera zion, joan den urtean Jokin Altunaren aurka finala jokatu zuen, bertan ausardi handiarekin jokatu zuen, eta urtengo finalean ere biak alabiak ausardi handiarekin ekin zioten norgehiagokari. Gerora egia da, Peña asko tematu zela ormabikoaren bitartez eta efektoa sartzen, eta hori behar bada bekatu handi xamarra izan zen Tolosarrarentzat, izan ere tarteka egitea ongi dago, baina espaldi baduzu nahikoa zabaleratzen, eta hori 10etik 9 gertatu zitzaion Peñari, Zabalak gero hor sekulako mina egiten dizu, eta Zabalak berriz sakearekin etekin handia atera zuen, baina gero gainera Peña oso ongi mugitu zuen, eta horren ondorioz 7 eta 4 aurreratu zen. Gero berriz ere Peñak erreakzionatu zuen, biek alabiek oso ongi eutsi zioten bataren eta bestearen boladari, mentalki batez ere oso zaila baitzen, baina biek erritmo handian jokatu zuten, erritmo handia inposatu zuten, eta nola baitean esan daiteke Peñak meritua izan zuela Zabalaren erritmo hori berdintzen, ez? Pilotakadak jotzera askotan aurreratzen zen, batez ere aurreko kuadro horietan, defentsan ere oso egoki ikusi genuen, Tolosarra horrek ere asko eman zion, eta horren ondorioz 7 eta 9 ere hurbildu zen, baina 12 eta 7 iritsi zen lehenengo etenaldira Zabala aurretik. Eta bigarren zatian Zabala jaun eta jabe izan zen, sakearen bitartez etekin handia atera zion, lehenengo zatian bezala, eta gainera errematean asmatu zuen. Aitak esan zion, Zabalean edukizak Peña, Zabalean edukizak. Hor sufritzen baitzuen gehien Joranderrek pilotak biltzerako garaian, eta abar txokoan defenditzen eroso ari zen, baina Zabaleko pilota horiek askoz ere gehiago kostatzen zitzaizkion, eta gainera Zabala jokatzen ari zen erabaki hortasunarekin aurrera egiten zuenean boleaz eta abar amaitzeko askoz ere baliabide gehiago zituen, eta aitak hori ikusi zuen. Bestalde Eneko Labakak ere esan zion Peñari, tantoak luzatu, lehenengo zatian ez zuen horretarako eraginkortasunik izan, baina bigarren zatian jada bai, eta horre ikusten da atzoko norgehiagokan botilleroek zen olako garrantzia izan zuten, eta naiz eta Zabala galdu eskertuko zion aitari, eta Peñak irabazita zer esanik ez Eneko Labaka
adiskideari. Hala ere, 16 eta 7 horren ostean partida erabat aldatu zen, eta Zabalak nik ez dakit, behar bada eskuan pilotaren bat edo sartuko zitzaion, badakigu zen olako arazoak izaten dituen askotan Logroñoarrak eskuekin, ez dakit alako zer edo zer gertatuko zitzaion, baina hor bapatean pilota oso garbia galtzen hasi zen, normalean aspaldi honetan galdu ez dituenak, eta zenbatetan gertatu izan zaio, eta hori Lauterdiko txapelketa honetan, San Fermin torneo honetan oso ongi kudeatu duen gauza bat izan da, batez ere Jokin Altunaren aurka testu inguru oso zaila jarri zitzaionean, hau da, nolabaitean eutsi behartzionean, mentalki eutsi behartzionean eutxizion, Peio Etxeberriaren aurka ere, baina atzo behar bada eskuetako arazoekin, partida fisikoki ere exigenteagoa izan zela eta abar, hor zion eutsi eta Peñak horri etekin handi atera zion ongi sakatzen jarraitu zuen, errematean erabaki hortasunez, baina errematean ere zituen tanto asko egin eta sakez batez ere min egin zion, hor egon zen une bat eta une oso garrantzitsua izan zen hori, Zabalaren aitak semea aulkira eraman nahi zuen une batean, Zabalak lasaitzeko keinua egin zion, baina behar bada une horretan eseri egin behar zuen Jabik, nola baitean Peñaren bolada hori edo mozteko, baina horiek orain esatea erraza da, unean kudeatzea ez da bat ere erraza, eta batek daki zer gertatuko tezen Zabala eseri izan baliz. Kontua kontu, 16 berdin duzuen Peñak, gero hala ere 18 eta 16 Zabala iritsi zen bigarren etenaldi horretara aurretik, hor tantoak egin zituen eta behar bada lasaitua ere hartuko zuen, baina azkenerako 20 eta 18 aurreratu zen Peña, azken zatian askoz ere hobeto eutsi zion bai fisikoki eta bai mentalki Tolosako aurrelariak, eta 22 eta 20 irabazi zion Zabalak azken pilotakada Zabaletik gora bota ostean. Peñaren zategia esan sekulako aurrekaria da hau, sekulako prestigioa emango dio, sekulako konfiantza Lauterdiko txapelketa hau irabazteak, goraka egin du urtez urte, binaka finalerdietan sartuta, Lauterdian orain 2 urte ere, aurten San Fermin torneoa irabazi du, binakakoan ere Mari Ezkurrena eta biak favoritoen artean sartuko dira inolako zalantzari gabe, eta Zabalak ere sekulako txapelketa egin du, naiz eta galdu 20 tanto egin zituen, txapelketa ikeragarria egin du, erakutsi du Lauterdian ere zenbait jokatzen duen, eta gainera Javi Zabalarentzat hau ere konfiantzarako oso garrantzitsua izango da. Orain beserieko San Fermin torneoa jokatuko du, Gabirondorekin batera hor ere favoritoen artean sartuko dira biak ala biak, esango nuke eta bideoan esan genuen bezala Jaka eta Ugarte Mendia eta Zabala eta Gabirondo biak ala biak favorito nabarmen xamarrak izango dira final hori jokatzeko, eta bestetik berriz Mastersean sekulako ilusioarekin hartuko duela iruditzen zain Masters hori, Jon Mari Ezkurrenarekin jokatuko baitu udan sekulako bolada hartzen duen atzelariarekin, eta al ikeragarriko bikotea osatuko dute eta menderatzen oso zaila izango dena. Baina esan bezala, Peñak San Fermin torneoa bai, A-serian jokatuko du, baina B-serian jokatuko du Mastersa Arkaitz Gabirondorekin. Beraz, hause esan beharrekoa, gogoratu Peñak 22, Zabalak 20, Peña Lauterdiko San Fermin torneoko txapeldun.